Mikel Urrutikoetxeak eta Jokin Altunak lauterriko txapelketako finala jokatuko dute igande honetan. Txapelketako bi pilotari honenak izan dira, eta ikusmin handia dago. Sarrera guztiak egun gutxitan saldu izana da ikusmin horren eredugarriena. Apustularen ustez Urrutikoetxea da favorito. Alde pixkatekin gainera, eta ez da erritzekoa. Badituzte arrazoiak hori pentsatzeko. Batetik Urrutik erakutsi duen sasoia. Maila ikaragarri eman du txapelketako lau partidetan, eta bakar batetan ere ez dizkiotekin 14 tantu baino gehiago. Bi, Bilbon jokatuko da finala. Urrutiren pilotaleko kutxunean. Bertan entrenatzen du eta etxeko ataria bezain ondo ezagutzen du. Eta aurreko txapelketetan emaitza bikaina lortu ditu bertan. Eta hiru. Duela hilabete Urrutik 32 irabazi zion Altunari, Lekun Berrin. Egun altan Altun ezinean ibili izan. Baina tira, Urruti ezin da lasaitu. Logika guztiak hankaz gora jartzeko kapasa den pilotari bat baldin badago, hori Jokin Altuna delako.